¿Prest zaude? Zure buruaren bertsio hobea lortzeko? Power up 2.0. Pa. Wer. Ah! Bai, uste dut, egin dezake dela. Sorpresa bat ematera etorri naiz. Baina uste dut sorpresa zuke eman didazula. Kontatzen badizut, zin egin behar diazu ez diozula inori kontatuko, eh? Promise. Bueno, orduan zer dakizu Julianen buruz? Mundu guztiari erakutsi nolakoa den benetan. Bere hautasuna aztertzen ari naiz, baina ez dakit lortuko dudan. Guk beti lortzen dugu. Prest nago. Jasotako azken informazioa. Legia, nor zara zu gazte eta zer egiten duzu hemen? Itxita dago? Jauna dena daki.